Gabon, ongi etorri gaurko saio honetara, martxoak 8-aren harira EITB-n antolatu dugun saio honetara. Eta bai, martxoak 8 ditu gaur, egun seinalatua da, feminismoaren aldarriek kaleak, eta baita gu guztion hizketa gaien erdigunea arditzaten. Eta guk ere egun hau baliatu nahi izan dugu, bada emakume gazteekin, zehazki, euren ahotsa entzuteko eta entzunarazteko. Eta horretarako hemen ditut gaurkoan gonbidatu batzuk, nire ondoan daude, aurkeztuko dizkizuet. Tira, igual honena, nik baino eurek euren burua aurkeztea nahi duzuenean. Emakumeok? Nire izena Anepe da, dantzaria eta koreografa, baina beti izaten dut hori eta dantza irakaslea bebai banaz. Eta gaztea irratian bebai nago horre sekzio batekin, sare sozialen inguruan, eta ez dakiz zer gehiago esan. Principalmente hori, hola. Nahikoa. Bani berezinaz, kasetarienaz, ontsi bertan gaztean webgunean. Uste dut, batez bi horregaitik nagoela hemen ze, hainen gaztearen, ontzia, 30 urte deko da. Eta hori, horregaitik nago hemen, suposatu dut. Ni Leire naiz, 21 urte dauzkat, eta ikaslea naiz. Itzulpengintza eta interpretazio graduko ikaslea, eta pixka bat horrekin lotuta egin batean, sorkuntzan aritzen naiz, batez ere hitz bidezko sorkuntzan, literaturan, batik bat bertsotan baita ere, batzuetan, eta hor tartean dauden hibrido guzti horietan ere. Entzun duzue, Anepe, Berezi eta Leire ditugu, horiek dira gure gaurko protagonistak. Eta zeren inguruan hitz egingo dugu? Bada feminismoa ardatz hartuta gaiak asko eta askotarikoak izan daitezke, baina guk 3 gai zehatzen inguruen hitz egin nahiko genuke, eta hori bera planteatuko diegu gure gonbidatuei. Bakoitzak beretik, bere esperientziatik, bere bizipenetatik, konta dezala zer iradokitzen dion gai hori. Eta besterik gabe, az gaitezen lehenengo gaiarekin, ahizpatasuna. Ze bada, nire ustez, esango didazue hala dan edo ez, termino bat azken hamarkadan indartu dena, lehen ere bazegoen, baina ez genion izen hori ipintzen, eta euskaraz bada esamolde bat, izena duenak badu izana. Zuek igarri duzue ahizpatasun hori, zuen egunerokoan sentitzen duzuen zerbaita? Bai, nik esango nuke baietz. Nik pixka bat lotzen dut, edo lotu nahiko nuke kolektiboarekin, ez? Azkenean, gaur egungo sistema neoliberal honek bultzatzen gaituelako individualismora eta emakumeak izan da are gehiago, ez? Azkenean interesatzen delako elkar lehia bezala ikustea, eta beraz, ahizpatasuna iruditzen zait badela egoteko era bat eta aritzeko era bat, eta pixka bat horri kontra egin nahi diona. Baita ere iruditzen zait pixka bat utxaldu den kontzeptu bat dela, hainbeste zabaldu denetik, beste kontzeptu asko bezala bihurtu nahi izan dela tresna bat, hori saltzeko eta feminismoei indarra kentzeko edo sistemaren mesedetan jartzeko, baina uste dut hori interesgarria dela ulertzea estrategia kolektibo bezala. Zer uste duzu zuek? Nik uste dut, ez dakit adina, gaztea gazon dino, baina ez dakit igual ja helduagoa gazen enean aldatu dan, edo gaur egungo gazte edo nera bezaroan dauzenek bai igertzen da bien, ze nik gazteagoa nintzenean, bai ikusten eban kompetizio gehiago, emakumeen artean, eta kanpotik datorren zerbait bai, zuzara hau baina guapagoa, nota hobeak hau baino, danazan konparazioa, eta oin, gero eta nagusiak egiten goazen enean, guztiz kontrakoa. Gure artean laguntzen gara, eta hori ez dakit dan, igual denbora pasatu dela eta adin kontu bat, edo benetan soziedadean aldaketa bat egon dela hor ahizpatasunakin, edo ez dakit.
aizpatasuna erabiltzen duzu egunerokoan, berezi. Berba bera ez, apur bet igual leirek aipatu dagoena gaitik. Ahalduntzea gazo aipasetan den gauza bat da ez, hainbeste erabili dela proba balioa galdu dauela. Nik uste dut aizpatasuna beti egondan gauza bat izan dela, izena oin ipini dutzugu, baina ez funtsean, garrantzi dekona da atzean dauena, eta nik uste dut apur bat egin dugula aurrera, baina, bueno, nauke gureko ez galtzea izenan eta holan aldarri apur bat harinen atzean edo. Kontzeptu ebera da egunero praktikako gindune izena hainbeste aipatzea baino edo. Bai, Anepe pixka batzuk aipatu duzunetik baita ere, nik uste aldatzen dela edo esango nuke aldatzen dela desente aizpatasunaren presentzia inguru batetik bestera, eta esango nuke agian askotan etortzen dela kontzientzia hartze batetik ez, agian hori feminismoaren indartzeak berak eragin digula konturatzea zerk eramaten gaituen gure inguruko emakumeak ikusten ditugun bezala ikustera, eta pixka bat horren deseraikuntzaren ondorio dela aizpatasun hori praktikatu nahi izatea, eta hori pixka bat konturatzea horrek zer oinarri daukan, eta esango nuke hori presente izatea azkenean izan ditugula edo orokorrean emakume bezala gizarteratuak izan garenok bizipen partekatu batzuk dauzkagula, ez? Eta askotan horrek eragin duela besteen azpitik, gizonen azpitik egotea, eta horrek hori pixka bat elkar ulertzeko beste bide bat daukagula. Izan da igual esnatzen moduko bat, ez igual umetan eta nerabetan eta biziozuz feminismoagaz edo kasu honetan matxismoagaz erikusia dekien dilemak eta modu pribau baten eta konturatzen zarenean ja ez dela, susmoa sartzen hasten jatunean ja ez dela zuri bakarrik pastan jatzen gauza bat, igual ja hasten zara purba konpartitzen eta hori da kolektiboan indarra ez. Pertsonala, politikoa dela eta guzti izaten denean, hau esan gure da, kolektibo horren indarra aldarri bat ingure dela ez. Ze bai egin behar da, desikasteko prozesu alegin kontziente bat, segia da historikoki, trasladatu diguten mezua izan da gure artean lehiatu behar genula. Ekarri nahi duzuet ona, aurrekoan Inez Osinagari irakurri nion esaldi marabilloso bat, zer deritzo zuen. Nik ez dut nire aizpekin lehiatu nahi, elkarri autoritatea eman baizik. Zer dizu, funtsean hori da aizpatasuna, baina bai egin behar dela alegin kontziente bat, eta esan, ari naiz berriro, rol horiek, markatutako rol horiek erreproduzitzen. Bekagarria da bai, ez da? Bai, zalantza barik. Niri behintzat gertatu zait pixka bat, hori egin dudala bide hori ez, nire egunerokotasuna feminismotik egin nahi izatera iristeko, eta gertatu zaidala are iritsi naizela puntu batera non gutxi interesatzen zaidan, aizpa bezala uler ditzakedan subjektibitateek egiten, haietatik ateratzen direnek egindako gauzak gutxi interesatzen zaizkidan, ez? Bilatzen dudalako hain zuzen ere elkar ulertze hori, eta noski garrantzitsua da munduan gertatzen dena zer den jakitea eta jasotzea batzuetan, baina azkenean hori eraikitzen duzunean espazio seguru bat non ulertzen zaituzten, nik uste oso aberasgarria dela eta norberaren buruari ere laguntzen diola norbera izaten eta eros egoten zeure buruarekiko eta inguruarekiko. Holango, agian eraiki behar dugu danon artean, holango sare more feminista bat, holako antzagarriak diren honek ariketa kontziente hauek saiesteko.
Bada, tira, bigarren gaiari helduko diogu, lana da gure bigarren gaia, eta horretan baduzue komunean bi ezaugarri, batetik emakumeak zaretela eta bestetik gazteak zaretela. Nola uste duzue baldintzatu zaituztela edo hala izan bada bi ezaugarri horiek zuen lehen lan esperientzietan? Batela, nik nire esperientziatik, gainera oso gaztetatik gustau izan jata proiektua sortzea edo artean inguruko bideoak edo proiektuak sortzea, eta beti sentitu izan dut ez jatala serio hartzen gazteegia izateagaitik, neska izateagaitik, eta arte munduan murgiltzagaitik bebai, ez? Osea, bi faktore horietatik gaztea eta emakume izatea, eta bebai, arte munduan dana dagoela apur bat prekario eta guzti hau. Eta beti moduzte kriston amorrua gainera, ze nik adibidez oin, 24 urte dekodaz, eta sentitzen dut 18 edo 17 urterekin neko zela ideia berdinak, eta orain hazinaz, ez, argira ateratzen, ze lehen hau ez dut espazio hori haukin ingurukoek ez hostielako izten. Orduan, amorro apur bat ematen da horrek. Bai, oso ados esan duzunarekin, nik ere askotan izan dut sentsazio hori, guk gazteok eta emakumeok eta emakume gazteok zehazki daukagula gure liga propioa, ez? Eta askotan esaten da, edo nik behintzat entzun dut literaturan nire arloa delako, ez? Orain modan daudenak emakume gazteak dira, ez? Baina horrek badauka beste alde hori, ez? Eta da, inoiz ez duzula lehiatzen benetako ligan, ez? Zaude zurean, eta zuk zeuk daukazu sentsazio hori, lehenengo lerroan bazaude edo zertarako deitzen bazaituzte, edo aipatzen bazaituzte dela aipatu behar delako neska gazte bat, eta zuzara orain modan dagoena, edo lehenengo okurritu zaiena, edo dena delakoa, ez? Hori da apur bat bekadun eternoen sindromea esaten dana, ez? Eta guk geuk sinesten dugula, de paso gauzela horrek leku danetan, eta oin autoketan da, eta gero beste gauza bat, eta hor gauzela, ez dauz segurtasun asko sortzen horrek egizan, edo egiten. Ez, eta gainera sentiarazten zaitu guztiz ordezkagarri, ez, nik uste. Pixka bat aurrekoarekin lotuta. Baina nik zangureko nauke, eta positiboan esango du bai, eta aurrekoari lotuta, nik irri izan dutela dio, egonaz hainbat urtean, esango nauke ia bere zutasunean emakumez osatutako lan talde baten, eta kontrarako nintzako aberazgarria izan dela, eta babestuta eta aldunduta sentiduna zela be bai. Gauza honak besan beharko dite. Noski. Ze egia da, gero eta emakume gehiago gaude lan esan dezagun ofizialetan, ia landunen erdia gara, baina egia da, gero guk pilatzen ditugula lan aldi baterako kontratu gehienak, edo partzialak, lanaldi partzialak. Anepe, gainera zure kasuan, oso kerrez banago, zu autonomoa zara, bereziki prekarizatutako eremu batean egiten duzu lan, nena aipatu duzu. Zuk ere leire aldiro egiten dituzu lanak, nola bizi duzu hau guztia? Leku batetik bestera. Bai, hemen, dana apur bat harrapatzen, nik uste zure lekua ondo finkatu arte ez, ni nire kasuan dantza irakaslea naz, eta ni saiatu behar naz beti ikasleak lortzen, baina batez be, kostatzen eta goian dauzen ez, direkzioan eta konfiatzea eta lanon bat emotea ez, edo proiektu baterako koreografa zu izatea beti dau, sentitzen dut laguntzaile bezala, ez? Ja nagusiagoa zarenean lenguarekin lotuta, apur bat, aukiko duzu lasai ez aukin prisa, eta ni, baina ezke zenbat hitz egin behar dut, ez? Orduan, zaila da, eta hori arte munduan batez be,
ez dakit, sentitzen dut Euskal Herrian edo Espainian edo hemen ondino superratzera goazela, así que apurka. Nik beti egiten dute, burruka pilo bat eta aurrera goaz, eta igerri dut asko bebai, ni baino nagusiagoak dien beste emakume batzuk bebai bidea egin dozkuela, osea que hor pozik horrekin bebai. Ze hor goian daudenak, koreografo lanetan edo ardura postuetan gizonezkoak dira. Bai, hori gainera aurten egin dut, ja aldatu da apur bat, ze ikasleak badatoz, beste batzuk badoaz, eta baina inaman estudio txiki bat, nire kasuan, nire ikaslekin, eta neko zen, 120 ikasle, eta mutilak ziren 3 mutil bakarrik, 120-tik. Baina gero, koreografoak edo irakasle ospetsuak edo telebistako programetan agertzen dienak aurpegi emoten, beti mutilak. Eta nik izaten dut, aber, zozer, txarto dau hemen. Orduan, bai. Bada beste gai bat lanarekin lotuta zeharo, eta gainera zuek 20-30 urte bitarteko adin tarte horretan zaudetela, bada gai bat zuek hirurak zeharkatzen zaituztena, emantzipazioarena. Izan ere, gaindegiaren azken datuen arabera, 20 eta 34 arte bitarteko 10 gaztetetik 6 gurasoen etxean bizi dira. Eta gainera, emakumei lotuta, bada beste datu adierazgarri bat, hor badagoela errakala bat, bakarrik bizitzera, beste inorekin partekatu gabe, doazen emakumeak 14% dira. Gizonezkoen artean 27%. Ez dakit zein egoeratan zaudeten zuek, baina lanarekin zerikusi zuzena du honek. Ni gurasoekin bizi naiz orain. Madrilera joan nintzen ikasketak burutzera eta hor bai pisukideekin, osea, ezin zan burutik pasau bez bakarrik bizitzea, ze supergarestiak dauzen alokairuak, baina oin etzera bueltan COVID-agaz, buelta behar izen nintzen eta berriro gurasoen etxean apur bat, gordetzen apur bat, irabazten duguna, eta ez dakit, nik uste dut gizonezkoei erakusten dut ziela txikitatik independientak izaten, euren diru sarrerak aukitzen, eta igual horrekin lotuta doa portzentai hori, 17 uste zauzula, orduan nik uste dut hori igual horregaitik izen aldala edo. Ni 14 horren barruen nago, orduan ez dakot esateko askorik. Karrera maitu nagoenetik eta lanean egonaz beti leku berean eta bakarri bizinaz. 23 urtekin edo joan nintzen etxetik, konpartitu du izan dut pisua eta bakarri nau, eta bakit leku privilegio batetik izaten nabilela hau, baina hori da ni realidade. Ni gurasonean bizi naiz, bizi izan naiz ikasle pisuan baita ere Gasteizen, baina orain buelta egin dut eta egia da, uste dut oraindik ez dela tokatzen ikaslea ikasten ari naizelako, baditut hori aipatu duzun bezala lan solte desente egin ditut azken garaiotan, baina ez da ezer jarraipen bat daukana ez, eta eduki dezaket asko gaur, eta bihar agian ez, edo bihar agian ez daukat gogorik, ze badut nik ere privilegio hori eta egon naiteke lan karga handirik hartu gabe, eta oraingoz horretan, bai nire kasuan behintzat nahiko asumituta ezin izango dudala sorkuntzatik atera bizitzeko bezain beste irabazi ekonomiko, orduan hori pixka bat bilatzen bide bat hori egiteko eta hori lan egiteko baina edukitzeko baita ere baldintzak, gero sortzeak eskatzen duen denbora eta energia edukitzeko. Nik uste dut hemen gauzen iruen ofizioak bai
lotua direla purbet, nahiko ofizio prekarioak izan aldirela, eta zer ikusi edekola bai, emakumeak gara eta ofizio apur bat, zuen kasuan arteagaz zer ikusi edekienak, eta nire kasuan kasetaritza banik suerte aukiot, baina ez da beti holan, eta zer ikusi, lotute doaz, ez dakit, ez dala bakarrik, danok bizi dugu prekariedadea, eta hori, guk amaitu ginen karrera pentsetan inoz ginula etxe bat erosiko, inoz ginula lan fijo bat aukingo, eta ez tekogu, baina ez dakit apur bat, pasabiako apur bat obelizen moduan, marmitara jauz ginen marmitan, prekaridadean marmitara, eta ja, sin más, horregaz uti gara, immunea gara apur bet, ez? Planteau ez dugu egiten, ez da aukera bat guretzat. Orduen ez dakit. Bai, eta gero ez dakit zuei gertatzen zaizuen zuen arloetan, baina nik behintzat badaukat sentsazio hori nahi izatekotan sorkuntzatik bizitzera hurbildu, onartu beharko dudala edo zer, ez? Pixka bat, hori, edo zelako lanak egin, baita nire interesetik zer esanik ez, baina agian egiten eroso nagoenetik aldentzen direnak baita ere ez, ez dakitzuek alakorik hartu behar izan duzuen, esan nahi dut, agian iristen zaizulako proposamen bat, eta bidali dizute pixka bat okurritu zaielako agian egin dezakezula, baina ez da berez zure arloa, baina azkenean behar duzu aukera hori, eta esan nahi dut, inguruan bai ikusten dudalako jendea hori, agian sentitzen duena presio hori lehen lerroan egoteko eta lanean aritzeko, eta ez dakit. Bai, niri pasatzen jata, dekotezela lau bizitza bezala ez, astelenetik ostegunera, dantza irakaslean az, eta superpozik bebai, ze horrek bai emoten ez da diru sarrera potolo bat, baina gero, hori ostiraletan, igual joten ez, Gaztea irratira apur bat, dantza eta sare sozialetako sekzio batekin. Gero asteburutan, dantzari bezala, kontzertuetan, hori ez, jendea jaia botatzen dagoen bitartan, zu hor dantzan animatzen, eta holan. Osa, sentitzen dodaz, hiru bizitza desberdin, baina lehenago bai behar izan dodaz, beste lan batzuk auki dodaz, eta gida hoin sentitzen azela, apur bat gorantzagoa zela ez, edo lortzen nabizela nire helmuga batzuk, eta ja badakit zeri esan baietz, zeri ezetz, eta alde horretatik superpozik nau. Ze uste naban inoiz ezala helduko, baina apurka, hori nahiko ondo, baina bai egia da, adibidez, artea sortzetik zin izango nintzela bizi oin momentuan. Bai dekot, hori, dantza irakasle izatetik, hortik bebai, batetik hartuta bestetik lotuta, ondo. Eta bada azken gai bat zuekin hitz egin nahi dudana, zuen lanaren zati bat esfera publikoan egiten duzue, eta horrekin lotuta zuzenean gorputzak daude. Hori da gure hirugarren eta azken gaia. Leire, zu taula gainean ikusi zaitugu, bertsotan, eta bertso ikuskizunarekin, berezi zu kazetaria zara, eta nepe dantzaria, gainerazuk gorputza lanabez moduan, lan tresna moduan erabiltzen duzu. Nola daramazue esposizio hori? Nik neuk nahiko ondo esango nuke iritsi zaidalako momentu batean non lanketa handia egin dudan dagoeneko nire gorputzean ez eroso sentitzeko, baina behintzat horri merezi duen pisua emateko eta ez gehiago, esan nahi dut. Hori, aurretik tirabera desente eduki ostean nire irudiarekin eta gorputzarekin batez ere, hori, zentzu horretan ere sortea eduki dut lanketa hori egiteko eta terapiara joateko aukera eduki dudalako, eta horrek lagundu diralako pixka eta daizkidetzen arlo horrekin, eta kontziente izaten zeintzuk diren nire mugak eta nire gorputzaren beharrak, eta nola ezin dudan edo zer eginarekin ez, eta zaindu beharra dagoen, eta pixka bat
hori, kontzientzia horrekin eta saiatzen ez leku handiegia ematen, egia da ez duela sentitzen, uste dut sartzen naizela aski kanonetan ez sentitzeko lekuz kanpo nagoela olako espazioetan ez, eta azkenean hori da bidea errazten dizuna. Uste dut beste gorputz bat edukiko banu oso bestelako egoera batean nengokela. Ni nire kasuan, esan behar dut bai oso gaztetatik edo txikitatik gorputzekin ezain beste, baina janskerakin beti izan naz, denetik jartzeko, gainera ni Elorrioka naz, herri oso txiki bat, eta igual ja, 12 urtekin jartzen olako Pamela bat, eta orduan ja entzun behar naban danetik. Baina, bueno, egia da, saiatzen nintzela ez afektatzen larregi, eta beti, bai pentsatzen han bializ, jarriko dut hau, eski esango hostia hau eta hau. Bueno, berdin da, nik gurot bai, eta egia da lan hori egin dutela, eta uste dut janskeratik eraman dutela gorputzera, eta beti auki dutela argi. Bueno, bai, nahiko gorputz normatiboa dekot, orduan igual, horrek bai, ez dakit laguntzen dauen, hori ez, kritikak edo besteen iritziak ez jasotzera, baina bai gero ja oin helduagoa eta sare sozialetan hasi nazela, bideoak igotzen, dantzan eta bai jasotzen dodaz, ez hainbeste kritika, baina opinio asko eskatu gabe ez, da, zelako ipurdia, zelako movimentu sexia eta zuk ez dozu igual hori transmititu nahi edo bai, baina bueno, depende ez, ze transmititu nahi dozun. Eta baina hori aukindot uste sortea edo igual beti aukindotelako argi ez, zer nahi duten lortu zerrez, ez hainbeste nire gana eramaten, baina bai esan behar dut inguruko lagunekin eta dantza munduan beti fizikoak oso garrantzitsua zan, ondino arlo batzutan bai, baina lehen gehiago, eta ikusi doaz inguruan trastorno asko, oso serioak, eta igual kanpokoengatik castingetako jendeak eta horrek eragiten dotzunagaitik afektatuta orduan, dantza munduan bai da handicap handi bat hori. Eta nago, feminismoaren laugarren olatu honetan gaudela, zuen belaunaldia bai dela, belaunaldi ahaldunduago bat, irakurriago bat, prestatuago bat. Orduan, zelan daramazue jartze fisiko hori gizarteak edo sistemak egin aldizuen epai hoiek guztiak, barne gatazka hori zelan kudeatu? Barne gatazka hori nahiko fuertea da. Irakurriagoak izateak ez dago esan gure dilema gitziago deko guzenik kontrakoa esango nauke. Igual aurreko belaunaldetako emakumeek beste arazo batzuk eukizen dauri zela, baina guk hain irakurriak izateagaitik igual hiperkontzientzia bat garatu ogula eta gauzela denbora guztien horreri bueltaka, baina aldi berean ikusten dugu gugan bai jarrera matxistak edo hori arduratzen zarela irudia gaitik, da ez dakit zer, eta horre sortu dutuz dilema batzu ginen, nik badakit hau ez dela importanteena, gaur adibidez, baina danoteko gudu da hori, eta gero bai usteot gure burueri, gizarteak eta gu geu gure burueri exigitzen dut zegula, eta hau usteot kolektibo gutxitu danetan edo pasetan dala, koherentzia bat besteari eskatzen ez dut zeguna, oso gogorrak ara gure buruekaz eta asko epaitzen dugu gure burua. Eta orduan irakurriak bai, baina, ez dakit. Bai, oso ados. Eta honek badu beste parte bat, denok duzue profila sare sozialetan, hortxe zauzie, aurrekoan irantzu barela ekintzaile feministan askotan esan du, egunera dituela erasoak Twitterren, heriotza mehatxuak ere bai, espero dut puntu horretara ez iristea, baina zelan kudeatzen duzue zuen parte sozial publiko hori? Nik esan behar dut, justo oin dela aste bat, aterotela proiektu bat, honen inguruan, ze beti indot alde batera begiratu, ez? Ez da existitzen,
esto te importa, baina lehen esan den bezala janskerakin bai pasatzen dela da, ai, eta arropa hori zer? Eta gero, igual, urrengo aldian aukeratu behar duzula arropa bai egiten dutzu, ez? Buruan, berriro be, galdetzea zure buruari, nahi dut? Eta esaten duzu, zer gaiten nabil galdetzen nahi dut? Besteak izan duztalako, orduan, erabaki naban apur bat denuntzia sozial hau egitea, bai nire ikaslegatik, ze eurek bai jasotzen da bie, eta datoz klasera, eta ane, igo dut beste egunean grabatu ginen bideoa dantzan, eta behitu zer jarri dozten Jesus / ez emin beste hitz bat, horrek pertsonak, eta ni, eske, a ber, osea, eske, ezin da holan jarraitu. Orduan, bueno, nik usteot, ez, saiatzen ez beti hanka lurrean aukitzen, ez, eta saiatzea ez afektatzen larrei, baina gero, subkonstienten batzutan geratzen da, eta belaunaldi ondino gazte hauetan bebai gertatzen da, ze gainera superteknologikoak diez, beti dauz sare sozialetan bebai, orduan, hor bebai gogorra da. Eta esan behar dut, bebai, ikerketa potolo bat egin dutela, eta 80% da gizonezkoak emakumezkoei. Eta alderantziz ez zain beste. Zuen kasuan? Nik egia esan zentzu horretan ez dut arazo handirik izan, uste dut nire saren zabalpena ez dela hain handia behintzat hori, ez naizela halako dinamikak hainbesteko maiztasunez ematen diren inguruetan aritzen. Bai, sarekin ez dudala harreman bereziki ona edo askotan izaten ditudala zalantzak, hor iraun behar nuken edo ez, gehien bat iruditzen zaidalako gaur egun gehiegi epaitzen ditugula pertsonak haien saretan oinarrituta, eta bai sentitu dela presio pixka bat irudi jakinak emateko, ez, kontziente izanik gero hori kontuan edukiko dela, esaterako hori, agian enkargu bat jaso ala ez, iruditzen zait arriskutsuki hurbiltzen dela batzuetan hori norbere bizitza pertsonala eta laborala bat egiten duten puntu batera, eta non ia saldu behar duzun zeure burua, ez, eta gero askotan ni neu jausten naiz horre, baina pixka bat horrekin bueltaka. Nik perfil lanak pribadoak dauko da, ez dut erakusten lan hainbeste behintzat gorputza ez, baina oin akorda honaz, behin jaso dutela gorrotoa sare sozialetan, eta Twitterren izan zen, eta eske justo gaur nahiko ondo dator gai hau, izan zen transexualidadean inguruko reportaje bat egaitik. Eta nik enauen nire Twitter kontua ipinez ezer, eta interfak topa hostien, eta hasi ziren komentatzen eta irantzen eta bar. Eta, justo gaur gai hori, eta hori beste tema badaz, igual fizikoki ez agertzeak arazonik ez teko daz, baina intelektualki epaituta bai sentidu alzara sareetan, eta hori pasetan da. Zalantzan jartzean saiatzea behintzat. Bada, tira, amaitzea dugu saioa, baina amaitu baino lehen zuekin jolas bat egin nahiko nuke. Horretarako hortxe ipini dizkizuet alako karteltxo batzuk, atzamarra gora eta atzamarra bera. Orduan nik esaldi batzuk irakurriko dizkizuet, eta zuek, zuen gogoenen arabera, asko pentsatu gabe, dena delako kartela altzatu, bai? Ia, lehenengo esaldia, egoera. Tuerkin egiteko gogoz naukar. Dantzagunera noa zuzenean, eta popatik beste guztia. Ia, urrengoa. Ezin dut Judith Butlerren liburu bat amaitu. Niri bat horregaz ez jata pasau, baina aitortu behar dut Simone de Beauvoirren bigarren sexuagaz pasau jatala. Ezin izan dut. Hor dekot, apalean oso polite da, eskafandran edizioa, baina
ez da lortu amaitzea. Eta ez dakit, ganera, Durango azokan erosin dauen, eta olako kuaderno txiki moduko bat etortan zan opari moduan, Simón de Beauvoirren arpillegaz, eta erabiltzen dut lanean, osea, farsante bat naz. Ez da irakurri, osea, parkatu. Bueno, troll maritxuloez bete zait profila. Hobe nuen Twitterren egiazko izena jarri espanu. Laugarren esaldia, kokoteraino nago depilazioaz. Aurten, udan, hilak firinfaran. Nik esan behar dut, nik laserra deko dela inda. Claro, hemen bai dantza munduan, gogoratzena behin, esaten dute, da super kontradiktorio, baina casting baten, castingeko zuzendariak, esan zuzten, oso ona, zara, tal, baina urrengo castingera etorri besoko ilegabe. Eta, claro, a ber, deko da ondino, baina egia da, gero, igual bodian egiten dugula dantza askotan, ez dakiz zer, eta ondino, igual ez dagoela normalizauta, eta ni hor jauzinaz, ez? Osa, guztauko jatan, ez, konstienten azelako, baina aldi berean, pues bai. Bueno, pues bai. Urrengoa, Tinderrek harrapatuta nauka. Ez baina okei. Osa, nahi dauena, hori da, osa, baina zuretik, ez. Bai, nik uste kontzientzia dukiz gero ez dela leku, esan nahi dut, ez dela berdina guztiontzako eta horre badaudela algoritmo horrek eragiten dutenak jende bat egotea horre eskala sozial baten goialdean eta behaldean. Azkenik, aitortu bihot, enauen gantzauta baina, gadeko perfile. Eta eske justo gaur, bialdu da horie jakinarazpen bat, esan ez martxoak sortzi dala, eta gure horiela argi itzi Tinder espazio seguro bat dala emakumentza, bueno, desproposito bat. Bai, nik hain zuzen ere irakurri nuen pikaran artikulu bat nun esplikatzen zuten pixka bat nola funtzionatzen duten Tinder eta halako plataformetako algoritmoak eta pixka bat beldurtuta geratu nintzen, nik izut inoiz erabili, baina, baina ez nioke ez esango ez da ere, beste barik ez delako suertatu. Urrengoa, egunean behin botatzen dut matxista, patriarkatu edo tankereko hitzen bat. Espero dut ez, baina igual ez naz konstiente, igual de repente eso zer esaten dozu ez. Ez dakit etxean igual, ez da... Me estoy metiendo en un berenjenal, baina igual ama zer dugu eskaltzeko, segaitik ama, ez? Igual aitak bezuk aldatu aldau. Ez dakit. Ni egunero kexatzen naiz, gizonez. Igual patriarkatu, igual nik privilegio maskulinoa da egunero esatoten gauza. Nik gizonak. Larra zerratzen naizela eta irribarre gehiago egiteko bota dit kide batek. Buelta erdia eman, hortzak estutu eta banoa. Egun. Nik segunetan orden, uste dut, baina pentsatu nahi dut erantzungo nukela. Baina badakit agian gizon zarbatu bada ez dudala egin. Ni baino botere handiagoa daukan norbait bada asola zaidan espazio batean, ez dut erantzungo segurenik. Hau, egoera planteatu dizuet, askotan emakumeoi kenduzi zaigulako aserretzeko eskubidea, bordeak izateko eskubidea, eta egun txar bat dugula adierazteko eskubide hori ez. Ni oso konplazientea naiz. Eta ziur nago lotuta dagoela emakume bezala gizarteratua izatearekin. Urrengo esaldia, kosta zait, baina azkenean eskatu dut dirua egindako lanaren truke. Honetan ados. Apago. Eta azken esaldia, uste dut honetan ere bat egingo duzuela, baina bueno, kantatu, maitatu eta dantza egin ezin bada, ez da gure irautza.
Ez dakit beste ezer gaineratu nahi duzuen, gairen bat, 3 gai jorratu ditugu, horiek aukeratu ditugu, baina ez dakit duzuen beste gairen bat hemen plazaratzekoa. Ze gaur gai asko izan ditugu mainaren bueltan, guk hauek aukeratu ditugu, ez dakit. Nik aipatuko nuke zaintzaren gaia ez dugula aipatu eta uste dut beste mai inguru bat edo hainbat eskatzen dituela, baina bai pixka bat ikusita Euskal Herriko mugimendu feministak gaurko egunerako aurtengo martxoak 8 hartu duen hildoa hori interesgarria dela eta uste dut hortik etorriko diren mugimenduak adi egoteko modukoak direla eta parte hartzeko modukoak. Beraz, hori, uste dut denok planteatu beharko genukeela, ez baldin bagaude dagoeneko mugimenduan eta kalean ateratzea. Nitu horrekin lotuta banuen zuentzako esaldi bat, azkenean oskaioan itzi dudala, baina orain planteatuko dizuet, ea zer altzaten dira zuen. Ez nuke inoiz emakumezko bat kontratatuko etxeko lanetarako. Honegaz edo? Zaila, horregaz. Wow. Bai, horregatik itzi dut oskaioan, baina... Nik pentsatu nahi dut ezetz, gehien bat ez datorrelako oso bat nire etorkizunerako bizi ereduarekin esan nahi dut. Uste dut pixka bat lotuta dagoela hori norberak eraikitzen duen bizitza horrekin ez, agian familia nuklear bat osatzen baduzu, beharra edukiko duzu kontratatzeko norbait lan horiek egingo dituena etxetik kanpo egiten badute lan gurasoek edo dena delakoa, baina uste dut beste eredu batzuk sortzen doazen heinean, bagian beste beharrak ez direla orain dauzkagunak izango, baina noski kasu gero gertatzen dira gauzak ez, eta agian ez dakit beste norbait zaindu behar baduzu, behar duzu, eta azkenean denok bizi gara sistema honetan, eta uste dut garrantzitsua dela baita ere ez norbere burua hainbeste autokoherentzia, esan nahi dut, hiperkoherentziarik ez exigitzea norbere buruari, eta pixka bat alde begiratzea. Bai, niri pasatzen jata inguruan dekotezela inbeste emakume talentu askogaz eta ikusten dute zela, igual, oportunidade gutxi haukin dabie zela, eta ikusita hori nire inguruan hainbeste talentu, gero zerbait egin behar dutenean beti gurot kontratatu, nire ingurukoak ze ikusten dudaz, benetan oso ondo egiten dabiela dana, eta beste kasu askotan, beste pertsona batek aukeratu behar badau ia emakume bat kontratatu edo gizon bat, beti gizonataz gehiago fiatzen da, ez? Eta egia da ez dutela nahi gizonezkoen heiterra izan, ez? Baina beti aukeratzeko badekot, oin beti egiten dut ezke emakumea etorri nirekin, así que, hori. Eta gero, ni leire gaz bat nator, ez dute ikusten nire realidadea gazduan gauza danik, eta etorkizunean ez dut uste izango danik, baina oso garrantzitsua da emakumea, azpimarratzea segaitik izan duzun eta zaintzan arira emakume bat izateana, baina bebai iruditzen gata aipatu behar dela batez be, ze baldintzatan, ez? Lan hori duina izango dan edo ez, horrek apur bat aldatzen dagoela historia, ez dakit, lan baldintzetan bebai fijau behar garela. Ez bakarrik zaintza emakumen esku daben gauza badana hori argi dauela, eta hori gaurko aldarrikapen nagusia hori dela, eta guztiz ados nagoela. Baina, behintzat hori guztiz iraulten ez dugun bitartean, behintzat
baldintzak duinak izatea lortzen badugu, ba, ez da, gitxi. Bai, oso adosta gain. Gainera, kontuan edukita, zaintza sistema iraultzeak ez duela esan nahi zaintza lanik Zanik egongo ez beharko. dela, ze beti egongo dira. Esan nahi duena da, ba, egiten direnak era duinean egingo direla. Bada ondo baderitzuzue, honetan itziko dugu gaurko saioa, eskerrik asko zuen ahotsa ona ekartzeagatik, eta zuei ere eskerrik asko pantailaren bestaldean izateagatik, eta esango dugu, gora borroka feminista, ezta? Ia, hurrengo bat erarte, gerarte.